Xabi, kasu honetan zurekin, gustatuko litzaiguke zure bizitzako kurrikulum horretan gehixeago arakatzea. Hortarako prest daukagu Kaxapedia izeneko atal bat. Beraz, altxa eta Kaxapediara joango bazina. Zaut bertara! Hau baso lan! Bale, zut pixka bat hobeto xeago ezagutzeko edo, Xabi, egingo izizugu alderak eta zuk erantzunak eman beharko dituzu batetik bostera izarrak piztu. Baria. Esaterako, galdetuko banizu, Xabi. Kontzertuetako mozkorrak jasateko batetik bostera zematerainoko pazientzia daukazun? Oh, bi, hiru, lau, bostetik bost, erabateko pazientzia. Hori izaten da, segun norbera nola dago maitare ez da? Oh! Bai, baina normalean, bueno, aurre egiten dezu, ez? Gehiegi oztopazen ez zuten bitartean edo, ez da? Batzutan, zera hona da, zu txapa hundigua emate horren behar nazkatzea. Ba, segi, gerra hortan, ez da? Behin Xabi ikusi genituen Dream Dodge taldekoak zuzenean jotzen Lizarran, botazieten garagardo katxi bat beteta jotzen ari ziren bitartean, bukatu zuten kantua, ezer gertatu izan ez balitz bezala, eta amaieran abeslariak esan zuen. Urrengo kantua hau eta beste izango da. Eta hor beran guri garagardoa botatzen ari den horri ez diogu ezer antinaturalik opa, eriotza besterik. Gauza horiek dotore ere egin daitez. Hombre, daude puntuak. Gauza da, mozkor bat etortzen zaizunean zuri txapa ematea edo hitz egitea, eta bertaz bada izotz bat bota edo botella bat bota edo pasezen zaigula. Bai, gertatu izan zaizu? Bai, bai. Eta horrelakoetan pazientzia gutxi ez da? Batez. Egia esan batez. Behin oia lumen neola, mozkor bat etorri zaiten, da mikrofonotik eutxi zidan, anketik. Eta guatzen etorri zidala hiru azpeitiar, eta hautsi zarrapatu zuen. Gainera azpeitiarrak. Eta esan zidaten, esan gano, zein bertza jo honik, eta nio. Eutzi utzi pakian, eko lan bakata. Hiru azpeitiarrak gama hori ez dila, eh? Utzi utzi lezai. Batetik bostera, Solano, urrengo galdera. Zematera inokoa da kontzertua bukatutakoan, zuk parrandan geratzeko daukazun joera. Gaur egun. Zero ez dago, ez? Lehen hemen eserita esan duzu, parranda zalean, naiz. Ez que guain gontan, egin berko, ez dela, ez dela bingo sekula. Baina ni kontzertu da jotako beti etxera. Bai? Bai, kontzertu bokatu, kamerinoa sartzen naiz, eta furgoneta eta arte antxeoten naiz. Kontzertu aire nio zuma da? Hombre, hori da diferentia da. Ez que netzat hori ez da kontzertua. Ja, hori da... Netzat parranda eta gero jo ingo, ez. Orden horretan. Bale, bale. Eta bukatzeko badakigu... Euskal estena musikal, kulturalean, deno garela elkarren lagunak eta... Baina, Xabi, batetik bostera, beste musikariak kritikatzeko zenbateko joera daukatu. Kritikatzeko? Bai. Etxe barruan, eh? Eta ez Twitterren eta Facebooken baizik eta zuk zure buruarekiko. Asi izarra pizten. Ez dakit. Ez dakit. Venga, Xabi. Mira, erdiaño jarrikuet. Ba, ondo. Bai. Bai. Ze kritika hona ere izan daiteke, noski? Bai, kritika beti etxean beti kritikatzea. Bai, bai, hola izatea. Eta kontrako egotea? Etxetik kanpoa batez, eh? Etxean baino gehiago furgonetan. Taldeko furgoneta izatea. Eta kritika zari galela, zuri egiten dizkizuten kritikak jasateko daukazun tolerantzia batetik bostera? Beste bat gehiago. Bai? Bai, bai. Egia esan, leheno Twitter nakan. Eta hater asko duten dira hor. Eta zeiran kostazit zaiten, baina geho kontuatu nintzen, da lagun hon batek kontatu zian gauzo egiten agona diala. Itzeite duten bitartian, itzeite dutela. Itzekin dezatela, eta zerbait egatik izango da eta. Txalo bere bat, Jaun Andreok, Xabi Solano! Solano! Oso, egizalita, bainera.